aitaren eta semearen eta espiritu santuaren izenean. Amen. Jauna, zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Barkatu jauna, zure serbitzarion pekatuak eta gure egitez, zuretzako atsegingarri izan ez daitezken arren, iguzu zure semearen amaren bidez, salvazioa iritsi dezagula. Zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik. Egun haietan, esan zioten handizkiek erregeari. Hil beharra dugu Jeremias hori. Bere hitzez, herrian gelditzen diren guda mutilak eta herritar guztiak makaldu besterik ez baitu egiten. Gizon hau ez dabil herriaren onbila, ondamen bila dabil. Erantzun zien Sedezias erregeak. Orduzu ez zuen esku, erregeak ez dezake ezer egin zuen auka. Hartu zuten beraz Jeremias eta Melkias errege semearen urzuloan sartu zuten, gartzelako atarian. Sokaz jaitsi zuten, urzulo hartan etzegoen urik, loia baizik, eta horrela, Jeremias loian sarturik erditu zen. Atera zen, Ebedemelek jauregitik, eta mintzatu zitzaion erregeri. Errege, ene jauna, gaizki egin dute gizon horiek Jeremias profeta horrela erabiltzean. Urzuloan sartu bai dute, eta han goseak hilko da. Izan ere, etzegoen ogirik irian. Orduan erregeak agindu zion, Ebedemelek etiopiarriaren. Hartu zurekin hiru gizon, eta atera ezazu urzulotik Jeremias profeta hil baino lehen. Jaunak esana. Eskerrak zure jauna. Eskerrak zure jauna. Bitz bakarra, gaurko egun honetan, Elizak ospatzen du Erromako Santa Maria Basilika Nagusiaren dedikazioa. Hain zuzen ere, badaude lau Basilika Nagusi gure Eliza Katolikoan. San Pedro, bertan San Pedro lurperatuta dagoen Basilika, Vatikanoan bertan aurkitzen dena, San Juan,
letrainoa, lateranoa, eta hori da berez Erromako katedrala. Gero San Paulo, San Paulo arresietik kanpo dagoena, fuori lemura, eta hor dago San Pauloren gorpua, baita ere lurperatua Erroman, eta azkenik Santa Maria Maggiore, Santa Maria Nagusia, hain zuzen ere, bertan gordetzen da Jesusen estalpeko sehaska txobat eta holako gauzak, eta batez ere Ama Birjinari dedikatu dago. Erromako Esquilino auzoan, bertan, laugarren mendean eraikia izan duzen, eta esan genezake, Eliza Katolikoaren lau, basilika nagusietako bat dela. Eta gaurkoan ospatzen da bere dedikazioa. Hain zuzen ere, gauza historiko bat gogoan hartuz, halako mirari berezi bat, tradizioak dioenez, hango matrimonio batek eraikina izan zuen, basilika hau, ez zuen umerik, eta pentsatu zuen haien ondasun guztiak dedikatzea Ama Birjinari eliz handi bat, basilika handi bat dedikatzeko. Eta hain zuzen ere, ez zekiten non. Eta halako seinale berezi bat, berak hala ulertu zuten, ametxetan, eta seinale berezi bat egongo zela. Eta agostuaren lautik bostera, gau hartan, Erroman normalen izuarezko gero egiten du gara joietan, baina elurra bota zuela dio tradizioak. Horregatik, toki hartan, Esquilino noan, hango Erroman daude zazpi muino, zazpi kolina bezala, eta horietako batean eraiki zuten Ama Birjinari dedikatutako basilika hau. Eta gaur egun ospatzen da, hain zuzen ere, lurretako Ama Birjina, Ama Birjin zubia esate baterako Bitoriko festak, normalen gaurko eguna tokatzen den astean ospatzen dire, eta Erroman ere egun berezi egiten da, bertan festa polit bat egiten dute, dana petalo txuriak eta boteaz goitik bera elurra balitz bezala. Aurtengoan egin dute atzeratu, pandemia garaian gauderako, baina edozein kasutan egun berezi bat egun. Gaurkoan ere beste askotan bezala gure begirada amari zuzentzeko. Eta gure zeruko amari bere laguntza, bere bitartekaritza erregutzeko. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskari ditzagun bereziki, gaixorik daude pertsona guztien alde, sendatu daitezen. Eskari zaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Eta gure indakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza sartuan bereziki, Asun gogoan izango dugu, jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan. Eskar ezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak
Zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen, eta eriotza ezereztuz nagusia gertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospeta hitza goresten ditugu bihoz batez kantari. Santu, santu, santuan, diren guztien jainko jauna, osalana, osalana, Jesu Kristo gure salbatzailea
noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zure ospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esanada apostoluei bakea uzten dizuet nere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogo baten bezala emaiozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Bai zue bakea elkarri. Jango ikuaren bildotxa, zuken zendezu munduko pekatua, erroki jauna. Jango ikuaren bildotxa, zuken zendezu munduko pekatua, erroki jauna. Jango ikuaren bildotxa, zuken zendezu munduko pekatua, eman zutakua. Una hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxea sartzeko, baina sartu izateko naiz. Egin dezagun otoitz. Zeruko sakramentu hauek hartuta, zure errukiari eskatzen diogu jauna, zure amaren eguna ospatzean, bere antzera gure salvazioko misterioan parte hartezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta zure espirituak, bere ikazaitzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta espiritu santuak, zoazte jaunaren bakean. Eskerra jaunaiko. Nere ama txitlaz ana, Yeah.